Ba, txamaika aterri, oi, amarterritan bildu ginen bulebarrean, eta hortik trikiakin gerturatu ginen hemen dagoen ikinera, eta hori irek izan, eta gero prentxa aurrekoa eta gero, posasi ginen auzolanean, nire ikina txikuntzeko, eta horrela. Talde ezberdinak osatu zian, lehitzean kontuak ibili zianak, itur gintzan, eta bai otorduak eta horrela, eta gero zizpiterritan egin genuen hemen lehenengo asanblada, eta hor lantaldeka lan egin genuen, eta bakoitza berea aurkeztu zuen. Eta gero hortik bortatu ginen araikinera, gero afaldu genuen, gero gitarreo pixkat, eta gero bertan egin dugulo. Jaietan jaieko mobilizazioa, hamaikat erditan, esan dute jendetxuena izan dela, eta beraz ikusi gaude, eta gero Sator Laiakoek ere ondartzan egin dugu kontzentrazioa, eta animatua egon da, azkenean zulaketa ez da egin, baina bueno, idatzi da hor ondarrean, eta bueno, jendetxua izan da, eta alaitxua. Fanzine tailerra hasi da, gune autogestionatuen asambleatik antolatutakoa, eta hemen Gipuzkoa plazan gaude fanzine tailerra egiten, eta baina aldi berean, oraingoan baieko beste ekimen bat dago. Erasotua sentitzen garelako, eta bai instituzioek eta irigintza eredu hau, turistifikazio eredu hau, nola zapaltzen gaituzten eta azkenean pues hainbeste kolektibo eta hainbeste eragile batzeak pues horregatik izan da eta hori uste dugulako bizitza dela handiena eta hori aldarrikatu nahi dugu eta espazio publikoak benetan publikoak izatea nahi dugulako eta gu nahi dugulako gure bizitzak autogestionatu eta beti agindu